Estamos aquí en las fiestas de Sambiz celebrando la sexta chorizada popular para denunciar los recortes y la política social del ayuntamiento. Queremos dejar claro que la política social que lleva el ayuntamiento contra las personas más desaparecidas es bastante nefasta y sigue con su política de recortes. También hay que decir que a partir del 19 de octubre ya no se pueden solicitar ningún tipo de ayudas, además de los recortes que se han hecho a las prestaciones relacionadas con sanidad y alimentación básica, que de un alrededor de un 17% de recorte. Esto va en contraposición a los sueldos abusivos que tienen el equipo de gobierno. Y es una especie de contradicción que para las prestaciones sociales se van aumentando los recortes y sin embargo para sus sueldos y tal, pues siguen teniendo la misma política de no rebajarlos, inclusive subirlos y aumentar el número de personas liberadas que puedan cobrar del ayuntamiento. Uste dugu inoiz baino jendetsuagoak izan direla, egia da eguraldiak gurekin bat egin duela, baina inoiz baino jende gehiago ikusi dugu kalean, gauean, egunean zehar, herri bazkarietan, edozein txokotan, jende asko egon da, hau da, auzoa jaietan egon da murgildurik eta jaiaren parte izan dira. Aldapan gora, auzorik pauso, aldapan behera, auzorik auzo, gaztain ondo tapago, eskultura arraro, kaleak edo mendiak zergatzen gaitu gehiago. Aldapan gora, pausorik pauso, aldapan behera, auzorik auzo, gaztain ondo tapago, eskultura. O sea, todas las actividades son importantes, pero igual por destacar la feria de artesanos y artesanas del sábado. El domingo es un día súper importante en San Vicente. La feria es como el acto mayor, pero precisamente como es tan importante, no había cabida para muchos artesanos y artesanas de Barakaldo, además, que querían participar y no podíamos ofrecerles un espacio. Entonces, pues este año, el sábado, hemos puesto una oportunidad, aprovechar los puestos que estaban montados y hacer una feria. Entonces, igual, el acto más bonito de este año, el más importante, es el de los artesanos y artesanas el sábado, que seguimos, que además ha salido bastante bien, con lo cual, pues esperamos los próximos años seguir potenciándolo. Hablando con los tabernaris, hablando con la gente de las tiendas, hablando con los de los puestos, estaban contentos porque ha habido mucho ambiente en el barrio, incluso, aunque parezca mentira, nos estamos planteando, no necesitamos más gente, no, de verdad, no necesitamos más gente. Ha habido mucha gente, pero las fiestas son para el barrio, para la gente del barrio y de todo Barakaldo, porque Es decir, nos hemos planteado que ha llegado puntos en la noche que las chosnas y el recinto de chosnas se quedaba pequeño y no dábamos abasto, y creemos que esa no es la forma tampoco de disfrutar, que bien que hay que sacar pasta para pagar estas jaias entre todos y todas, pero también las tenemos que disfrutar, y la gente, mucha gente del barrio y de diferentes colectivos hemos estado JK currando y a veces disfrutando de las fiestas en momentos y horas muy raras del día, por decirlo así. Es más, nos plantearemos para un año si queremos que venga tanta gente de fuera a la noche o no. Cuando decimos de fuera, hoy he estado hablando con un amigo de Zuazo que decía, Se nota que son jaias de Zambi porque los bares de Zuazo estaban vacíos, la gente estaba aquí. Entonces al final la gente del pueblo, la gente de Baracaldo, de San Vicente y de los otros barrios de San Vicente, que además se juntan en cuadrillas y también es muy bonito porque impulsa las fiestas populares de todos los barrios, que los que defendemos las fiestas populares, pues apostamos por esas fiestas. Había cuadrillas de Zuazo que se identificaban como Zuazo, cuadrillas de Rontegi que se identifican como Rontegi, cuadrillas de Bagatza, y eso es bonito, ¿no? Cada barrio participa en las fiestas de los otros barrios. Eso es. Aurten aspalditik hain lotuta izan ez gero, auzoa aprobetxatzea tiroi hori eta jarraitzea gauzak egiten. Gure hurrengoko ekimena esan dezakegu korrikaren inguruan izango dela, zenbait ekintza korrika bitartean egingo ditugu eta egun horretan espero dugu Barakaldoko beste auzo batzuekin batera eta AEKako euskaltegiarekin batera jai potente bat prestatzea barakaldotar guztientzat. Hori Nahiz eta ordua izan, baina nahiz eta gau pasaz egon behar, baina jendea bai etortzen dela gau pasan txosnetara, ezta? Ba, orduan be bai korrika egitera. Korrika egitera, bai. Korrika egitera, bai San Juan gaua ere, ba, gauzak antolatuko ditugu, eta, bueno, eta gainera aurten, justo Zanbiko ostelaritzaren hori elkartea sortu dena, ba, espero dugu ere gauzak egitea. Bai. Ongi etorria, itzuldu barik heldu geugaz batzan bera. Igandea dugu agudo, bakean buruan akaso fresko. Herri bazkariak utziko gaitu patzaran zarean zeko. Igandea dugu agudo, bakean buruan akaso fresko. Gaur auzokoekin hitz egiten enteratu gara jaien 40. urteurrena dela. Eta herriko, ba, hori, herriko jaiak edo bai, jai herrikoiak, lehenengo jai herrikoiak. Hori da, Barakaldoko auzoetan jaiak hasi zirenen 40. urteurrena da. Eta hori ez dakit kasualitate edo ez, baina horregatik seguraski berriro auzoa eta jai herrikoiak gora joan egin direla. Bai. Ha sido una casualidad porque preguntábamos a una de las antiguas de San Vicente ¿cuándo fueron las primeras fiestas de San Vicente? No, pues en 1977, así que el próximo año pues serán los 40 aniversarios. Y un joven que, claro, que vive en el presente, no en el pasado, decía, no, el 1977, los 40 años, es este año. En el Así que 2017. 2017, así que hoy, estas fiestas, estamos cumpliendo el 40 aniversario de las fiestas de Zambi, las fiestas populares de Zambi, porque las fiestas de Zambi tienen muchos más años, pero las fiestas populares, Jai Herriko Jack, barrio y para el Jai Herriko Jack, hace 40 años el primero, así que bueno, pues el próximo año tendremos que plantearnos el 41. 4 más 1.